Bagar, 27. urte hurrena ospatzen nahi, ez? Ja, 27 urte, gaztetxe hontan gure gurason edaeko jendea sartu zala, eta hoxe ospatze dugu, ez? Beti abendu garaien ospatzea, eta garko egunez apartere hurrengo ostialen ospatuko dugu, ez? Urte hurrena. Gaztetxe honek garai baten indar oso handia hartu zuen, hemen guri kontatu iguenagatik, guezka goatzen, baina astebururo izate ziren kontzertuk, geroa normala bezala bere beraldik eta koraldik bizi izan ditu. Oain nahiko aktibo, nahiko ondo ikuste dugu, bigarren pixuein bukatzeko planetan gabiltzea. Kontzertu batzuk badaude bai urteurrenetik kanpo planeauta ja. Momentu nahiko aktiboa, geroa hobetzen juteko asmokin, baina momentuz nahiko aktiboa. Sekretue, ez da egit, ez? Esan, sekretue gu, ez da egit. Azkenen, gazte jendea belaunaldi hemen sartu izana, ez? Beti urtero jendea sartzea hemen, zarrak pixkanak aguzten dijoaz. Baita ere ikusteana da, jende zarrak duen gogoa, oaindik hemen parte hartzeko, eta guri txispa pizteko, ez? Guri motibatzeko eta gauzek antolatzen saiatzeko eta hori dena, ez? Saiatzea, ez? Urten zehar beste kontzertun batzuk jartzen. Ez du izan behar zertan ospakizun berezi bat hemen gaztetxe batek, gu uste dugu gaina gaztetxe batek beti omer dula aktibo, beti omer ditula ekintzak, ez? Beti omer du martxan. Eta hortako eraik onena gaztetxe honetan kontzertu die, bestalde festatan lan egite deu, Kaleberako festako, hemengo auzo bateko festatan sartuta dago gaztetxea zeharka izan dare. Gauz asko iteie eta geroa beda, bileratan da zerbait gehitzeko intentzioa beti izate da. Aurreko urtetan, etzeon hainbesteko mugimendua alde hortatik, baina guain, esan nun bezala ekipo osoen udaran, eta horren aria nahi dugu kontzertuk sartu eta beste dinamika bat eman, ez? Eta hortik bizitasun gehiago eman gaztetxeai.